Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur hodei magoa dugu gurekin, eta magiaren mundua murgilduko gara. Ea zer kontatzen digun magiaren mundu liluragarri honi buruz. Ongi etorri hodei. Kaixo, zer moduz? Ni ondo eta zu? Oso ondo. Etorri berria, esan didazu lehenen? Hoi da, etorri berria, bai. Non egon zara? Beno, oporretatik, Londresetik, etorri berria, osak, hementxe nago, iritsi berria zuntzago. Eta oporrak mago batentzat dira, edo badira baita ere magiarekin zer ikusia duen zerbait? Bueno, mota guztietarako oporrak daude, ikuskizunak ikusteko, benetan deskonektatzeko, kasunetan ikuskizunak ikustera izan da, baina deskonektatzeko ere beharrezkoa dira, bai. Beraz, kultura kontsumitzera, ez? Bai, bueno, txikitatik kultura kontsumitzea dut, gurasoi esker beti horrelako, bueno, kutsua izan dut, eta azkenin horrela gelditu naiz, eta zorte honezen azkenin asko ikasten da ikusten, eta bai. Beraz, txikitatik egon zara kultura munduan murgildua? Bai, nire gurasoek ez dute kulturan lan egiten, familian inork baino. Bai, txikitatik amak, antzokira joteko grina sartu zidan pixkat, beti antzokira joten ginen, paliazok ikustera, zirkora, eta orduan, horasi nintzen pixkat ikusten, gustatzen zitzaidala, pixkat nola izan daiteke estenatoken egotaren sentsazioa, eta orduan, antzerki kurtso batzutara jo nintzen, eta beti pixkat horrela, afizio moduan eta, baina, kirola ez nuen gustoko, orduan ez nintzen futbol zalea, ez nintzen talde baten parte, orduan, amak ez eki pixkat zer egin, eta esan, antzerkiaren mundura jongo geha. Eta horrela gelditu naiz, sorte izan nun, eta justu punteria izan zuen nire amak, bai. Bueno, igual ere ikusten zizun, ez? Etxean agian hor zeunden beti... Bai, ni txikitan paiazoak ikustera joten nintzen, beti, pirritx, takolo, gareotan takolo pirritx eta protxekin orain gainera oso laguna nintzela. Jurten nintzen asko ikustera, eta gero ikusten zuen etxean, bere ikuskizunen bertsoak egiten dituela, abestiak dantzatu eta holako gauzak. Orduan hortikan, hori hasi izan pixkate, dana, ez nekien zer izan nahi nuen, telebista aurkezle, paiazo, baina, azkenin, mira, mago izan zen. Eta orduan, lehenengo kontaktua izan zen antzerkiarekin, eta magia pixkat berandago deskubritu zenuen? Bai, ni txikitatik, titereak eta holako gauza ikustera joten ginean, asko disfrutatzen nuen, eta 6 urterekin izan zen, nik magia ikusi nuen, mago bat ikusi nuen magia egiten, eta esan nuen, bale, nik hau egin nahi dut. Voluntario bezala atera nintzen, oso lotxatea nintzen ez negare egin nuen, pixkat drama izan zen, baina urrengo goizean amari izan nion, ama, ni mago izan nahi dut. Bale, oso ondo, ni suhiltzaile, tipiko, ez da, amets pillo izan. Astronauta. Claro, holako gauzak nik holako etapak izan dituen, eta etapa oso tipiko bat da mago izatearena baita aurrengan. Orduan, esan zuen, orain autokatzen zaigu. Guztiekin bezala, magia kutsak eroseten hasi izan, magia ikustera joan nahi dezu, joango gea, baina hori luzatzen nahi izan denboran. 7, 8, 9 urte nik jatxean 15, 20 kutsa nituen, eta gainera, asteburuero ikuskizun moduko bat egiten nuen etxeko egon gelan. Orduan amagia esan zuen, bale, kontuz, hau pixkat serio izan daiteke. Eta berak beti esan zidan, hitz egin mago batekin, galdetu nola hasi magiaren mundu, baina ni oso lotxatia nintzen. Orduan ez nuen inoiz hori egin nahi. Baina behin, ez dait, ausartasuna etorri zitzen, baina egin genuen. Eta hortik aurrera mago guztiekin hitz egiten hasi nintzen. Pixkat, galdetuz nuen ikasi daiteke magia, nola egin. Eta pixkat horrela izan zen hasiera, baina bai, kasualidadez magia izan zen, agian zirko izan ahal zen, baina egun horretan magia izan zen, nik beti esatet nik erdi magia, erdi mago, erdi komiko naizela, hortaz beti erdi eta erdi naizela, baina bai, agian magia ikusi izan banu, agian orain izango ez ez. Beste zerbait, ez? Bai, hori da, ez dakigu, baina bai, agian aktore eta orain zineman, ez dakigu, bai. Eta zein izan zen ezagututzen nuen lehenengo mago hori? Bueno, nik bi magorekin hitz egin nuen gogoratzen duela, pixkat hori lehenengo kontaktu bezala. Lehenengo izan zen Pedro III, Nafarroako mago bat dala, eta ni txikitan asko ezagutzen nuen, askotan ikusten nuen urtean iragarrita, eta behin junginan ikustera, eta, amak esaztu, orain da unea, eta bigarren izan zen Ricardo Frazer, Valentziako, Madrilgo mago bat da, ni Valentzian ikusi nun, eta Judiniren omenaldi bat zen ikuskizun bat egin zuen. Orduan, nik gintu nintzen hau zabalik, holako gauza handi batean ni txikia izan da,
eta bueno, amak berriz, venga, guazen hitz egitea, da, bale. Eta gainera, bera egin hitz egiteko, bueno, backstage-atzeko aldean sartu nintzen, orduan, eta bat izan zen niretzako, ala, ze txulo, hau egin nahi dut nik. Vale. Orduan kontaktu niretzako oso garrantzitsua izan zen. Gainera, liburu bat gomendatu zidan, magian hasteko oso gomendagarria dan liburu bat, eta egia dana, nik gaur egun hori gomendatuko nuke. Hortaz, benetan gainera ez bakarrik hor egotearen sentsazioa, baizik eta bere Atzean dagoena edo? Bai, berak proposatutako liburua eta berak esandako hitzak oso garrantzitsuak izan ziren, garai horretan 11 urte bakarrik zituen aur batentzat. Baina nik erreferente bezala hartu nituen eta hortik hasi nintzen pixkat, nire ibilbidea jorratzen. Bai. Imaginatzen dut ere, magiaren barnean alderdi asko daudela, ez? Adibidez, aipatu duzu Houdiniren, eskapismoa edo, bai? Hoixe, bai. Karo, askotan jendeak ez dakit, mago eta magia mota desberdin asko existitzen direla. Musikan danok ezautze ditugu, reggae, pop, rock, folk, pillo daude eta zerrenda luzea egin dezakegu. Magian berdina, badaude magoak bakarrik karton magia egite dutenak, magia kartekin, beste batzuk bakarrik mentalismoa egite dutenak, gure pentsamenduak irakurri, hile indien pertsonak hitz egin, gauza asko sartzen da disiplina bakoitzaren barnean, badaude batzuk bakarrik ilusio handiak egite dituztenak edo iesketak Houdiniren kasuan. Orduan, bai, nik txikitan, jakin nahi nuen zer egin nahi nuen zen askotan, txikitan zarenean, kartekin hasten zea, errasena da, merkeena, zuk liburu bat erosi, karta sorta bat hartu eta, probak egin aldituzu. Baina pixkanaka, jo nintzen, ez dakit, diskuritzen edo, nik kartekin, asko ustean ez kartekin egitea, baina nik gauza handiak egin nintzen. Eszenatoki batean egon nahi nintzen, formatu handiko gauzekin eta eszenaratze pixkat, handiagoekin. Orduan, gauza da, bilatu gara zu pixkat zer egin nahi dezu, eta gero mago bezala nola izan naizea, eta pertsonai bat sortu edo, eta zure tokia eman gauzei. Eta ze pausu hartu zenituen, zu ja gaztetxoa zinenean, ja ikusi zuen hori, zure bidea izatea nahiko zenuela, ez? Claro, amak pixkat, ni ez dut inoiz honi buruz egin amarekin, baina ni suposatzet, semeak esatzen dut, mago izan nahi dut. Bale, eta orain zer? Hori da, ez? Zeren, claro, dantzari izan nahi dut, guazen dantza eskola batera, agian ez da dantza eskola oso garrantzitsua, baina behintzat kontaktu hartze dut, eta gero arrepentitu egiten baldin bada, listo, fuera. Baina magian ez daude magia eskolak, txiki batzuk daude. Hogwarts, claro, existitu balitz, bai, baina, Madrilen batean bat, baina, Iruñako familia batentzat, familia normala, ezin zea Madrilea jun orain 3 hilabete zen, semeak ikasi du magia. Orduan, zaila zen nola hasi. Garai horretan YouTube ez zegoen oraindik hasten, eta justu kointziditzen zuen, jendeak, YouTube ezekin nola zebilen oso ondo, baina jendeak nahi zuen bisitak hartu. Orduan, modan jarri zen, pixkat truko bat egin eta kontatzi zuen nola egin. Zeren, jendeak entzat hori oso gantzua zen. Orduan, jende edonor etxean egiten zuen truko bat, eta kutre grabauta azaltzen zuen. Orduan, nik pixkat hori hasi nintzen hortxe begiratzen. Bideo horiek, orduan jokuen ideiak hartzen dituen, eta etxean nire ikuskizun horiek egiten jarraitzen nuen. Baina, ja ideia batzu ziren pixkat zailagoak, ja ziren gauza asmatuak, edo ziren, magia kutsa horietako ideiak. Liburuak irakurtzen jarraitu nuen, Nafarroako ilusionismo elkartean sartu nintzen, hortaz, Espainia mailako ilusionismo elkartearen barnean. Badago Nafarroan ilusionismo elkartea? Badago elkartea, txiki-txikitsua, ez dira asko, baina bai, orduan, pixkat, ahal genituen erramientak hartzen genituen, pixkat kontaktu hartzeko. Gero egia da nik urteekin, magia munduarekin kontaktu asko dakat, baina nik musikalaren munduarekin kontaktu gehiago dakat. Lagun asko gehiago ditut musikaletan aktoreak dienak, magoak dienak baina. Zen, nire ikuskizuna beti teatralizazio puntu bat dakat, eszenaratze puntu bat, orduan, hasi nintzen asko hurbiltzen hori, antzerki eta musikal mundura. Hortaz hori baita balio egin zitzaidan niri jakiteko nola zan nik egin nahi nuena. Naiz eta magia izan, nik kutsu eszeniko bat emanen nion, showman kutsu bat, monologista mundura hurbildu nintzen, hau da. Ja pixkata azten zinean hartzen zenituen erreferentzia desberdinak eta referente desberdinak, bai. Eta zer ikasi zenuen edo, zein izan zen zure formakuntza bidea? Nik iruditasuna ikasi nuen, zeren nik, momentu horretan, banekien mago izan nahi nintzela, baina zerbait ikasi behar zen. Orduan, iruditasuna ikasten dugu, erlazionauta dagoela, eta ikuskizunetarako baliogarri izan daiteke, nila teknikari bezala egiten nuen lan, antzokitan, orduan, behintzat horretarako balio izango du, magiaz baldin badu funtzionatzen. Kontu da, nik ikasten nuen bitartean 18 urterekin, nik ja magian egiten nuen lan. Emanaldiak egiten genituen iaia astero eta aste batzutan 2. Orduan, zaila zen pixkat koordinatzeko, batzutan astean zehar ziren, goiziklo horretatik behar ziren, pixkat lio zen. Orduan, goiziklo bukatzean, esan nun, proba inoen dugu, bakarrik honetara urte batez, 2 urtez probatu ez gertatu den. Ez baldin badu funtzionatzen, ikusiko du.
momentuz funtzionatu. Osea, egungo geha ikusten. Baina bai, 5 urte ja pasa dira horitatik, eta bagoaz. Beraz, zure formakuntza, magiaren munduko formakuntza izan da, pixka bat zure kabuz egindakoa. Bai, magian ia beti autodidakta moduan da. Bai, zeren oso zaila da, Madrilen, Bartzelonan, Sevillan, ez baldin bazea bizi, normalean beste mago batzuekin ikastezu, edo eta klase partikularren bat. Baina bai, nik liburuetatik ikasi nuen, beste esan bezala ikuskizunak ikusten, ez bakarrik magia, antzerkia, denetai disiplina. Eta azkenean, hori, nik pixka sortzen duanean, nik ez dut teoria bat sortzean, ikuskizuna sortzen ez ditut hainbat teoria bat, gauza hauek funtzionatzen dute. Nik pentsatzen ikusle bezala zer gustatzen zait. Orduan, pixkat hori erreferentzia bezala hartuta, venga, ze zait gustatzen, ez dut egingo. Hau ez da graziarik, hau ez da zentzurik, hau ez da eroso ikusteko. Orduan, gaur egun horrela, baita pixkat horrela jarraitzen dut. Beraz, horregatik imaginatzen dut egiten dituzuela horrelako bidaiak, antzerkia eta musikalak eta ikusten. Bai, gustatzen zaidalako azkenean, zen nik irakurtzet ikuskizun ikuskizun berri bat esanatu bat, esan, ikusi nahi dut. Orduan, azkenean afizio da, baita. Baina bai, egia da ikuste ez dut, esatezu, bale, hau politia da, hau ez hain beste, eta publikoan erreakzio ikuste ez du. Baita, nik, lagun asko ditut, nik zorten dez, Madrilen dauden musikal batzuk 8 alditan ikusi ditut, laguna dituelako bertan, eta ikuste ez du publikoaren erreakzioa, eta publikoaren erreakzioa ia beti berdina da. Orduan, ja ulertzen ez du, hau egiten nahi dugu, baina ez da funtzionatzen. Zergaitik, baina txistea ez du funtzionatzen, edo momentu honetan jendeak txalo egin beharko luke zen, da super, baina ez du txalo egiten, ze gertatzen da. Orduan, pixkat beti arrazoia bilatzen, eta horrelakoak azkenean bai teoria moduko batzuk sortze dituzu, gero puzzlea sortzeko ikuskizuna egiteko orduan. Eta beraz batutan zaila alda lana eta aisialdi denbora hori bere iztea bata bestean. Bai, askotan. Bai, batez erantzokina joten zadenean, eta ikustezu zerbait ez duela gustatzen, eta esatezu zergatik nago hemen. Badezen, ni astebururo antzokian nago, gaur osteguna, eta orain antzokian nago, disfrutatzen balin bazu, hasten zaizu. Esatezu, hemen nago gustatzen. Baina ez zaitu gustatzen, edo nekatuta juten baldin bazea, baina zerbait, ikusi nahi zenuen zerbait da. Batzutan, batzutan gogorra egiten da. Baina azkenean, hori da arazoa, lana eta afizioa iaia gauza berdina izatearen arazoa hori da, askotan ez dezula bereiztu, baina bueno. Eta lan aldetik adibidez, COVID-aren egoera guztia nola eragin zaitu? Imaginatzen dut, show guztiak eta bertan berak gelditu dira, ez? Bai, bateko zerbait izan zen. Niko goratzet, ez ditut adako songi gogoratzen, baina niko goratzet, martxoak 14 izan zala, etxeara, junbergeara, esaten zuten eguna, atera zan, eta badakigu. Guk martxoak 14 horretan emanaldi bat geneukan, egin ezana. Baina niko goratzen dola martxoak 11, 3 egun lehenago, asteazkena zan, eskola batean egon Erandion, proiektu zigarri batekin emanaldi bat egiten. 200 haur, areto txiki batean, oso hurbil, eta noski, maskaria eta hori izan existitzen. Emanaldi egin genuen, niko goratzen gainera, emanaldi aurretik dei bat jaso nuela irailerako proposamen batekin antzoki baterako gero noski egin ez zan eta oraindik ez dago berreskuratu hori. Eta bueltan, furgonetan bueltan, lagun batek ditu zian, Pedro III, justu orentxe itzen dugu mago hori, bai. Ditu zian, zeren nik martxoaren 14 emanaldi hori magia ziklo batean zen, gero berak urrengo egunean egiten zuela bere ikuskizunak. Eta hitz egiten, ikusiko ez du nola azkenean ez dugu egiten, kontu honekin, eta nisa nion, ez, nola ez dugu egingo, ikusiko ez du nola bai egingo dugu, arazorik ez lasai, exagera. Eta hau era jo nintzen. Urrengo egunean, ostegunak 12, telefonoak, goizeko 8 nioen nengoen, eta telefonoa hasi zan zarataka. Nor da hau hartu nun. Eta programatzaile hori izan, herri horretako programatzailea, esanez, emanaldia ezin zala egin, beldurra zegoen. Ez zegoen oraindik araudi bat esaten zuen, ezin zala egin, baina beldurra zegoen. Eta zikloa kantzelatu egingo zutela, ez kantzelatu, aplazatu egingo zutela, eta asko sentitzen zuela, eta noski baz, zer gertatzen zeingo ezu, ez da, ara? Bendik 15 segunetara egingo dugu. Ikusi, bai, edo hilabete batera, baina egingo dugu, bale. Eta goiz horretan, goiz berdinean, 35 emanaldi hori zian. Ostegun horretan. Zeren egun horretan izan zen, niko goratzen dola goizeko 9etan Euskal Herria, Aragoi eta Katalunia eskolak itxi zituzten. Eguerdiko 12etan Asturias eta Galizesek, eguerdiko ordu 2etan Gaztela-La Mantxak esan zuen ere, gero batean Madrilek ezetz baino orduan pentsatuko zutela, eta gu momentu horretan proiektu zigarri batekin geunden, maila nazionalean, 35, 40 emanaldi zauden itxita martxo, apiril, maiatzan,
eta guztiak erori behar ziren, guk oraindik ez genikoen, baina guztiak erori behar ziren zen eskolak itxi behar zituzten. Claro. Ja ez zen beldur kontua, ja eske ez zeuden Bai, legi kontua. eskolak ez zeuden. Orduan egun horretan izan zen, bueno, egun osoa deika eta bueno, horrela izan zen, gero ja martxoak 14, etxera jun bergea, ikusiko dugu. Eta pixkat jun zen, guk bai dana kantzelatu genuen iaia dugu bloke, bai martxoa, bai apirila, zeren naiz eta etxetik atera, gu ikusten genuen zai izango zala, bai proiektu zigarri eraman, bai antzoki batera gauzak eraman. Baina gero ja, bueno, apirila hasieran maiatzakuak, bi astera ja ekainekoak, eta gu ekainako 25 bueltatu ginen, magia egitera, lekuza frontoi batean izan zen. Lehenengo manean genuen aforo kompleto zen, oraindik lekuak ireki ziren, baina oraindik ez zeuden aforo murrizketak, Maskarillarik, ez? Maskarilla... Kalean ikuste ez? Ez dut gogoratzen aretoan frontoian egoteko beharrekoa za, batzuk zeunden maskariakin, baina pixkat uste aukeratzekoa zala, guk ez genikoen ez da nondik ateraz, zeren, bueno, guk mutua gari zan, eta ez lako normatiba jartzen dugu. Claro. Digo horatzen egun horretan guk sukarra hartzen genuen, sukarra genukan jakiteko taldeak, zeren, karo, sukarra sintoma bat da, gero batian, orain ez du balio referentzia bezala, orduan, taula batzuk genituen, bueno, jakiteko taldeekide norbaitek baldin batzukan, hala, etxera, eta prebentzio. Hortxe bile ginen, pixkat, bueno, nire esaten da, como el juego de las tinieblas, pixkat, juten zera, ukitzen ezakizun zein dan ukitzen dezuna, bai ezakizu, baina pixkat, bueno, saiatzen. Eta orain arte ez gehala berriz gelditu zorte handiz, ez dugu soltu esanen zen, ez dakigu nola, bai, baina, bueno. Bueno, baina ipatu duzu baita ere, 35 emanaldi bertan bera geratu zirela. Bai, gehiago, hori izan ziren proiektu ezigarrian atzera edo kantzelatu zirenak. Gero gaur egun oraindik erortzen zezkigu, abenduan erori zitzaigun bat, urtarrilean beste bat, zeren mikrorebote horiek egoten dira, edo eta, bueno, batean aforo aldaketak, bai, edo aforo aldaketak daude, areto handiek arazoak ez dituztela, baina, bueno, herri txikiek, foro kontuekin, bueno, ekonomia zati bat galtzut, bueno, gauzak hortekan, oraindik aldatzen dira, plazatzen dira, baina, bueno, ja, noski maila basuago batean sorte handiz. Baina dena den, 35 bolo izatea lotuta, ez da gauza erresa, ez? Ez zan erraz. Magia nahiko kontsumitzen dela. Bai, bueno, proiektu hori sendoa zen, gustatzen zen, eskolak asko interesatzen ziren, eta bai, gu banitu Galizia, Asturias, Cantabria, Euskal Herria, Aragoi, Katalunia, Gaztela-La Mancha, Gaztela-Leon, banitu pixkat leku guztietatik emanaldiak. Bueno, berreskuratuko ditugu, batzuk berreskuratzen nahi dira pixkanaka, guk egia, bueno, momentuz presarik ez dakagula zen eskolentzat, oso zaila da egoera eta jarraitza du handik arraroa izaten, orduan, bueltatuko geha, saiatuko geha bueltatzen pixkat aurrerago. Hala ere, bueno, konfinamenduan ez ginen gelditu, nik magia egin nuen etxetik, kamara bitartez, bai, hasi ginen konfinamendu egunetan magia proiektu atera genuen. Eta, bueno, jendeak oso ongi errazionatu zuen zen, karo, etxean geunden, ez egin zer egin, eta jendeak, bueno, udaletxeek, jaiak ez daude, baina jai alternatiboak etxean. Eta magia egiten genuen pantailatik zehar, ezan berdina, baina, bueno, nik behintzat zerbait egiten nuen, eta publikoak zerbait ikusten zuen, berria, beraikin kontaktatzen zutena, ez zen filma bat, ez zen programa bat, bezik, eta beraikin zuzenean zegoen, ekitaldi bat zen. Leno, esan didazunean, pantaila aurrean ausartzen zarela magiara egitera, harritu nau, ze nik neukan hor, pentsa molde batez, magoak kamera aurrean izaten zutela trukoak ikusten zirela, eta ez zirela normalean ausartzen, baina... Niri ez zait gertatzen. Egon dira, denetarik disiplina guztietan bezala, pentsamendu asko dituzten jendeak. Nire kasuan ez, eta gainera, konfinamendu gunetan magia proiektu hori politia izan zen, nik normalan kartekin ez dut magia egiten, gauzandekin egiten dut, baina nik kartekin asko ikasia dakat eta asko disfrutatzen dut. Orduan, kamera onduan izatea eta zu kartekin egin ahal izatea publikoari, konektatzea 200 pertsona, baina 200 ongi ikustia, bazorte handia zen. Orduan batean, nik orain dela urte askotatik nukoen errepertorio hartu izan ahal nun, berriz beraekin jolastu. Orduan, niretzako ere politia izan zen. Arrarua, baina, bueno, alde honarekin gelituko gabintzat. Eta gaurko ausartuko zinateke kartekin zerbait egitera? Bai, noski, zergaitik ez. Egiten duzu zerbait, bera, gaina, simple eta bakarrik 4 kartekin. Zure eskuak erabiliko ditut, ez bali bazizu inporta, bera, eskatu gizut horrela jartzea, gurutzauta, hoixe. Eta, bueno, nik 4 karte ditut ezakit hemen ikusten dian, 4 errasenak ikusteko baina bera simpleak bata dira. Jendeak ez dakina da, karta bakoitza simbologia bat dakala. Bihotzena da sortea maitasunian, hau errasea da jakiteko gaur egun emotikonokin, sortea diruan, da errombunaz, diamante forma daka, sortea
gudan da pikena, zeren pikaren simbologia da, bueno, lantza baten Espada punta, edo, bai, lantza edo baten punta dela, eta sortea jokuan trebola hortikan, bueno, lagostoen trebolaren sortiaren mitua edo pixkat. Egingo duguna horrengoa da, eskatuko izut aukeratzea zeinekin nahi dezu magia egitea, gorriekin edo beltzekin. Gorriekin. Gorriekin. Orduan egingo duguna da beltzak zure eskuan jarri, deskarte moduan. Pikena esan bezala, sortea gudan, zein eskutan jartzia nahi dezu. Hemen. Bale, hementxe jartzen dugu. Kontuz ez erortzia, hoxe Vale. kontuan diz. Eta bigarrena, trebolena, jasan dugu, sortea jokuan da, beste eskuan jarriko dugu, kontuan diz baita ere ez erortzea. Adi, zuk eskatutako bi gorriekin magia ingo dugu. Nik hiru arte zen batzean, kartak lekuz aldatzea ingoet. Ez bakarrik hauek, zuriak ere bai bira. 1, 2 eta 3. Behasoak desgurutza mesedez. Txiste txarra izango litzateke esatea orain lekuz aldatu diala, zen eskuak desgurutzatu dituzu. Baina, agian magia izan daiteke, orain erakusten baldin badugu hemen bi beltzak daudela, eta zure eskuetan ikusi kezurra badirudi ere, bai, gorriak daudela, eta mesedez, konprobau ikustea jendeak, benetan lau kartak normala diela, ez dakatela ezer, eta kartoia bakarrik dala. Hola. Ostras! Guau! Mila esker. Ostras! Nola egin duzu hori zu? Bueno, magia. Magia izan da. Bai, hori da. Eskotan jendeak galetzen du, nola itxea trampa, nola trukua. Eta azkenean magian... Ni nahi gogutez jakin, Claro, magian hori da grazia azkenean, guantzok jende guztiak daki gaur egun magian trampa dagoela. Nik ikusi dut nola gudaren karta hori hemen jarri duzun. Hoi da. Azkenean jende guztiak badaki gaur egun trampa dagoela. Ja, orain dela urte asko hasi, zegoen modan, magua ezan trampak egiten zituen pertsona bat, baizik eta potereak zituen pertsona bat zan, antzokera juten zian, potere horien demostrazioa ikustera. Gaur egun dano dakigu trampa dagoela, baina antzokera juten garenean, pixkat hori onartuta burutik entzen dugu, eta ilusionatzen duzten geha. Ordan, hoi da politin azkenean tramparen azkenean txorakeri bada edo esatera. Bueno, hor dago gakoa, ez? Ni beti entzuna daukatez, zu jo martzarela horrelako kontratu, existenten kontratu bat sinatzen antzerkian sartzen zarenean, ez? Claro, zu magiara justen zatenan, onartu egiten dezu magoak engainatu ingo zaitula, betiko milartean engainatu. Sartuko zara engainu hortan, baina hori da, zu engainatzen utziko zea edo ilusionatzeko, azkenen magia ilusioa da, eta agian beste disiplinetatik desberdintzen duen gauza hori da, sorpresa puntu hori, orduan, bueno, utzi eramaten beti badago publiko etortzen dela trukoak harrapatzera eta hori divertigarriena dira. Baita ere. Zeren ez dute ikuskizuna disfrutatzen eta gaina ez dute zer harrapatzen. Orduan, esatezu, eskerrik asko etortzeagatik, baina, bai. Eta zer da magiaz eta zure showetaz gehien gustoko duzuna? Galdera ona, taldean lan egitea asko gustatzen zait. Gu sortez dirugea eta orduan asko gustatzen zait, hori, sentitzia beti, ni eszenatokian nago eta agian nik izena jartzen dut, odein magoa edo, baina beti talde lana da. Orduan, sentitza dana engranaje moduko bat da, funtzionatzen dela niri asko gustatzen zait. Eta topiko bada esatia, helduengan aurren ilusio horpeia ikusten dugula, eta holakoak beti topikoa da magu guztiak esatutena, baina egia da nola ikustezu askotan, nola helduek aur bilakatzen dira beti, engainatzen ari nau. Nola da posible, ni orain aurrak, harritu egiten dira, baina ontzat emate dute, harritu egiten naiz, mago bat ikustera jun naiz, noski, normala. Baina helduek esatute, ni azkarra naiz. Claro. Ni pertsona azkarra naiz. Nola da posible, nik ez harrapatzea edo ez ateratzea orain teoria bat nola egin ahal izan duen, eta gainera guk ikuskizunetan magiare umorearekin uztartzen dugu. Orduan oso ongi pasatzen dute, baina beti dago pike momentu bat, esatera, bale. Baina zer gertatzen da, orduan pike hori, tirabira moduko hori, publikoarekin sortzen da, nik esatet, askotan gure ikuskizunak ping-pong partida bat ezala den. Nik pelota botatzea dut publikoari, baina berak oso bizkor bueltatu behar dit, bestela tantua galtzen du. Egon bergea ikuskizun osoan, hola, eta interakzio berezi hori asko gustoko dut. Eta zeintzuk dira engranaje hori sortzen duzuten pertsonak edo pieza? Bueno, autriste esatia da zen, honekin ikusten da magoa garrantzi gutxien dakana dela. Baina, ni naiz eszenatokian dagoena, jendeak ikusten du nola, pertsonai printzipala esatatik. Bigarrena beti jendeak ikusten du nola laguntzaile bat dakat, nola ikuskizunan protagonismo dakana, asko sortez eraldatzen egia pixkat, baina ja ez da laguntza, behintzat nire kasuetan ez da laguntzaile florero hori, bakarrik gauzak emateko balio duena, edo baizik eta pertsonai badaka, pertsonalitatea daka ikuskizunean.
Baina horretaz aparte atzetik lan asko dago, ez bakarrik ikuskizunaren produkzio eta lan guztian, baizik eta ikuskizuna aurrera eramateko teknikoki behar dien kontu guztiak koordinatzea ditu berak. Bera, erregidore figura da, publikoentzat erregidore figura da hori, ikuskizuna gertatzen gauza guztiak agintzen dituen pertsona. Eta gero, argi soinu teknikari bat da gaunoski, ikuskizuna ikustea, ikuskizuna entzutia eta dituen efektu berezi guztiak funtzionatzea ahalbideratzen duen pertsona. Orduan azkenean, jendeak ikusten duena gauzatzeko 3 engranaje horiek oso ondo koordinatu behar dira, emaitza hori izateko. Eta gaztea izan da, kultur sektorean lan egitea, zaila alda? Bueno, hasieran pixkat zaila da nik ulertzen dut, nik uste ez da bakarrik kultur sektorean garatzen gauza bat, 20 urterekin proposamen bat dakazu, baino sektorean 20 urte, 25 urte daraman beste pertsona batek beste proposamen bat egite dizu, eta noski gazte izan da, beldurra ematen du ea zer proposatu duen. Baina nik uste hori gauza guztitan gertatzen dela, esperientzia gabe. Arazoa da betikua, esperientzia ez baldin badezu lortzen, oso zaila dela, gero, gauzak egiten hastia. Orduan, hasieran bai zaila dela, baina nik uste zure lanean konfiatzen baldin badezu eta lan on bat egiten baldin badezu, behintzat zuretzako ona izatea. Gero gainontzetako lan ona baldin bada, beraiek jakin dute, baina zu pozik egotea zure produktuaz, zure ikuskizunaz, zure ideiaz, beretan zerbait desberdina egitea, hortxe izan daiteke pixkat bidea, nahiz eta askotan erraza ez den, eta nahiz eta askotan, zalantzak izan, bidea izango da, zer ez du funtzionatzen, zergaitik ez du funtzionatzen. Baina nire kasuan, izan dira etapak zailak izan dienak, baina beste batzutan, buelta eman zaio eta errazak izan dira pixkat, denetarik izan da. Hemen dago arte eszenikoak SOS, eta hau, pixkat sortu genuen COVID-aren egoeragatik, baina bai egia da, arte eszenikoak beti daudela horrelako larritasun puntu batekin, ez? Bai. Eta nola ikusten duzu zu egoera? Bai, horrela da. Bai, egia eta COVID-a noski ez zaio ongi etorri, inori gainera honetan. Nik ez dakit zergaitik horrela izan da beti, edo zergaitik horrela da arte eszenikoen tendentzia, baina bai egia da beti izan dela prekaritasun mundu bat, gero jendeak askotan ez du hori antzematen, antzokira juten geha eta noski aktoreak oso guapo dare, oso ongi jantzita eta batzutan luxuzko mundu batian sartuak, baina hori eszenatokian da, kalean oso arrarua da, oso desberdina da, oso arrarua da horrela izatea, kasu oso puntuala dira eta oso goi mailan dauden kasua dira, eta jende askok harrituko litzateke jakingo balu nola aktore asko bizi dien, naiz eta aktore famatuak edo proiektu handietan egon, nola gero atzetik jendeak uste du badela, Lamborghini eta talakoa, eta nola bizitan benetan antzerki munduan oso desberdina dela eta oso askotan ospe, reputazio eta hori, eta gero bizi maila oso desekilibratutak daudela. Eta nola konpondu ahalko genuke hau? Edo ze gauza, zu pausu? Hortxe gabiltza. Ni adibidez, orain Nafarroan sortu dugu estena Navarra, Nafarroko estena ditzen den elkartea. Estena, ez? Esna. Estena beste bat da. Gure kasuan enpresak elkartzen dituen, produkzio enpresak elkartzen dituen elkartea da. Estenan ez bakarrik enpresak, baita partikularrak daude. Eta nik uste, bai Estena, bai Napae, bai Esna diela hemen dauden 3 elkartak, berein helburua dela, pixkat hori, lehenengo dinamizatzea eta erlazioak sortzea, bai erakundeekin, bai publikoarekin, askotan publikoak ulertzea egoera. Eta sehatzen geha hobetzen, zaila da, nondikan hartu edo nola bultzatu pixkat egoera, baina nik uste egunero egin behar den lana dela, eta bilatu behar ditugula hauek egiteko moduak, hortxe gabiltza pixkanaka. Eta SOS alde batera utziko bagenu eta beste mezu positiboren bat, bidaltzeko aukera izango bagenu, zer jarriko zenuke? Arte eszenikoak zer? Arte eszenikoak bizitza jarriko nuke. Arrarua da bizitza hitza hortxe kartel batean jartzeko, baina egia da, niretzako arte eszenikoak bizirik dauden gauza bat dela, egunero desberdina den gauza bat dela, beste topiko bat erabili dugu, baina egia da, eta
Eta askotan jendeak ez duela antzematen, baina eszenatokian gaudenentzako egun bakoitza desberdina da, egun bakoitza dana gaizki jun daiteke, naiz eta ongi jun, baina egun horretan gaizki jun alzan, ez da gaizki jun, baina jun alzan. Orduan, publikoarekin sortzen den harreman hori oso berezia da ordu eta erdi horretan. Eta hori guretzako baita bizirik egoteko modu bat da, zeren azkenean tentsio puntu bat emate dizu, egun aldi zein izan aldezu ikuskizun berdina, baina egun bakoitzean dan arreskatzen duzu esategatik eta gainen magiaren kontuan, gainera gehiago, ezta? Orduan, guretzako oso bizirik mantentzen gaituen gauza da, eta gainera arte eszeniko bezala, kultura bezala, barkau oso bizirik dagoen gauza bat da. Eta niri hori asko gustatzen zaidan gauza bat da, zen askotan juten geha emanaldi bat ikustera, eta ateatzen geha antzokitik sentitzen, gaurkoa, nola izan da, ze intenso, ze politia, eta aktore horrentzat egunero horrela izan behar du. Hortaz, benetan lan asko dagoen gauza bat da, eta niretzako behintzat bizitza da pixka da labur biltzen duena zentzu horretan. Interesgarria aipatu duzuna, ez? Magia puntuan ja momentuko gauza hori, super garrantzitsua da, eta gertatu altzaizu noiz baita trukoren bat edo gaizki ateratzea eta magia hori apurtzea edo... Nik gogoratzen dudala ez, baina hau da, magia joku batian bukatzeko edo bukaera emateko modu desberdinak egon daitezke, orduan arazo bat egoten baldin bada, beste leku batera bideratu dezakezu, publikoak ez da konturatzen, horrelako gauzak erabilialdia. Hala ere, nik ez dut gogoratzen orain momentu bat zeinan nik esan behar izan dut, hau ez da batera, guazen beste gauza batera. Baina hala ere, ez da bezer gertatzen, hau gertatzen baldin bada, publikoak ulertzen du, askotan humorista batek txiste bat botatzen du, grazia ematen ez duna, eta ez da bezer gertatzen, jazta, txiste bat izan da, beste askoren artean, magian berdina gertatzen da. Baina egia da, joku bat baldin badezu ongi muntatuta, irten bide desberdinak dituzu, eta, ja entxaiatuta lan egin baldin badezu, ara zaila izan daiteke hori gertatzea. Hala ere gertatzen baldin bada, oberena arraro improvisatu baino, da esate bera, hau da batera, guazen beste batera, zen azkenin magia da. Aipatu duzuna, ez? Publikoak gaur egun badakiela trukoa dagoela, eta truko batzuetan ez duela funtzionatzen, ez? Ni behintzat, ez dut mago guzengatik hitz egin dugu, baina ni ezin naiz atera eszenatokira, esan ez, flipatu ingo ez dute, ingo dudan gauzekin zelako gauza harrigarrek, ez flipau. Gero kalean tabernara juten geha, eta zuta ni berdinak geha. Desberdintasuna nik bi gauza gehiago egiten badakidala, baina zuri gainera interesatzen ez zaizkizunak, zeren bestela, kasi irakurri ez da mundu hola itxi bat, ez daude magel eta maua Harry Potterren bezala, hau benetako bizitza da. Orduan, azkenen hori da, ni eszenatokia ateatzen naiz, jendeak ulertze du, bengo dudana funtzionatzen duela, baina ez baldin bada funtzionatzen. Beste, ez da joku hori atera, baina beste guztiak bai, eta nahiz eta ez da atera, ze ongi pasa dut, ze barre indez, ze politia zandana. Listo. Hoxe. Eta badaki zertxo bait ekarri duzula gure platoa hornitzeko. Claro, gainera berezia dan zerbait, zeren, esan zenia, ekarri zerbait, zer eramate, eta ni txikia nintzela, magia ikusten un asko, eta bazan joku bandik beti egin nahi nuela soka batekin. Ikusten dut ezen, ez txulo, eta, ikasi nuenean, hasi nintzen egiten, pixkat traket, txikia nintzen, abilezi asko behar duen joku bat da, eta oraindik gaur egun, hainbat ikusi duzunetan egiten dudan jokua da. Eta nik ekarriet soka hori, ja erabiltzen ez deguna, zeren, denborarekin aldatu izan genuen, baino, 200 emanaldi baino gehiago dituen soka bat da, hipertraiauta dagoen soka, horregatik, kamarak ez du kaptauko, baina, soka hau hori azan, eta orain hori eta beltzna, hori berde beltzan asketa da, eta horregatik da zen, 200 emanaldi baino gehiago, 200 ziur ditu, ez dakit, agian taulak ditu, bai, agian 300 ere, bai, beraz, hausek herriet hemen gelditzeko, zuentzako, beraz, jarri nahi duzun tokia. Ez dut tapauko ezer, ez da, hemen gauza pilo dituzu da jama, zenbat jende etorri garen hemen. 22 ditugu etortzeko, osea, Pues leku egingo diegu pixkat, jarriko dugu adibez, jarriko dugu horrela edo hemendikan, eta utziko dugu hementxe, zer estali gabe, hau ez dugu botauko, hoxe guapixin hortxe. Horrela utziko dugu adibidez, jaztuak muituko ez dute bestela, bai noski, hoi da. Eta Juan baino lehen azkeneko gauzatxo bat eskatuko dizut, ze okurritu zaigu gaurkoan, astea horrelako gauzatxo berri bat, eta etortzen den gonbidatu bakoitzak idatziko du galdera bat, urrengo gonbidatuak erantzun beharko duena, eta horrela ingo dugu galdera kate bat, artearekin lotuta edo, nahi duzuna, baina... Oso ondo. Beraz idatzi eta hor utziko dugu. Venga, nik ez dakit nordan, ezta? Jakin gabe, venga.
Eta zurekin hasiko gara horrelako sekzio berri moduko bat. Denak artistak, beraz izango dute zer esan. Proba ingo dugu, hortxe. Primeran, hemen utziko dugu. Ze polita hor zure bihotz horrekin. Noski baietz, hoi da. Eta ea zer dioten. Hoi da, Mila esker etortzeagatik zuei mila esker. eta zorte hon proiektu guztietan. Hortxe jarraitu du pixkat lata ematen edo bintzat, pelmada pixkat ematen bai. Primeran. Mila esker.